Egunon berriro, jarraitu egiten dugu, derivatuen aplikazioekin, funtzioen adierazpen grafikoan, asintotak nola kalkulatzen diren eta zer diren aztertuz. Beraz, asintota vertikalak ikusi ditugu, asintota horizontalak ikusi ditugu, azkenik asintota zeiarrak aztertu behar ditugu. Bueno, asintota bat baldin badugu eta ez baldin bada ez horizontala ez da vertikala ere, azken finean, asintota hori zeiarra dela esango dugu. Noiz da asintota bat zeiarra? Ba, malda bat aukenean, horizontala edo vertikala ez duenean. Orduan, ondorioz, horrelako itxura honetako asintota edo zuzen bat izango litzateke. Beraz, zuzen bat daukagu, zuzen bat orokorren adierazteko modua beti izan dugu mx iberdin mx gehien. Non m hori izango litzateken zuzen horren malda eta n jatorrian duen ordenatua, kasu honetan hori. Bueno, asuntoa da nola kalkulatu dezakegun m eta n horiek emandako funtzio jakin batetan. Hau da, niri fx funtzio bat emango diate eta aztertu egin beharko dut asintota zeiarrak dituen edo ez. Horren ondorioz, m eta n bilatu beharko ditut. Hori egin aurretik, aipatu beharra dago, asintota horizontala agertu baldin bazaigu aurreko azterketan, asintota horizontal bat baldin badu funtzio batek, zuzenean horrek esan nahi du asintota zeiarrik ez duela. Ze hemen azalduko zaigun malda 0 izango da, asintota horizontala daukelako. Eta alderantziz ere esan dezakegu funtzio batek asintota zeiarra baldin badu, asintota horizontalik ez duela izango. Ez da horrela asintota vertikalekin, asintota vertikalak eta zeiarrak izan ditzake funtzio batek. Baina horizontalak eta zeiarrak batera ez. Bueno, demagun asintota zeiar bat dugula, orduan kasu hortan, berriro diot, m eta n nola kalkulatu behar dugun aztertu behar dugu. Eta kasu hontan hori jakin egin beharko dugu. Hemen adierazten den bezala, m balioa, asintota horren malda kalkulatzeko, honako limitea kalkulatu beharko dugu. Limitea x infinitora jotzen duenean, ematen diguten funtzio hori zati x. Horren balioa, balio zehatz bat baldin bada, orduan asintota zeiarra existituko da, eta bere malda, hemen lortuko dugun balioa izango da. Malda duela ziurtatzen dugunean, n balioa ere kalkulatuko dugu, honako limitea kalkulatuz. X infinitora jotzen duenean, fx, ken m bider x. Non m, hemen kalkulatu dugun maldaren balioa izango den. Behin m eta n kalkulatu dugula, zure asintota horren ekuazio izango da, honakoa iberdin mx gehi n. Hau da, adierazi beharko dugu hemen ateratako balioa eta bigarren ondan adierazitako balioa. Eta hor izango dugu gure asintota zeiarren ekuazioa.